Nire jabe berriak esku artean mazpildu eta bere bakeroan poltsiko batean gorde ninduen. Ura eta bere lagunak elkarrekin joan ziren, erabat astoratuta. Biharamunerako ez dakit zer planez hizketan, eskolako jolas orduan behin eta berriro aipatzen zutelarik. Gero, patinete bila joan eta atzera plazan biltzekotan geratu ziren. Patineteak? Ez dakit zer izan daitekeen hori, baina handik pixka batera, pendulu bat bezala sentitu nintzen. Ezkerrera eta eskuinera dilindan, gora eta behera, ezer ikusi gabe eta zorabio moduko batean. Eta har guztiak gogorarazi zidan, Pliniok txalupan ibiltzera eraman ninduen aldi bakarura. Ez zuen asko irain, baina demontre, lur jota utzi ninduen. Izaki, arraro hark poltsikotik atera ninduenean, berriz ere leize beltz batean sartu ninduen, liburu eta kuaderno artean estu, oso usain txarreko motxila batean. Han txorizo ondarrak zeuden, palomitak, zaharminduak eta puxtarri koloretsu pila. Azken hauen barrez hasi ziren ni ikusiko orduko. Ara, gure lagun berria da eta egin zuten denek batera. Puxtarriak, mutiko haiei aditua nienez, nire etorkizuna haienari lotuta zegoen nonbait, baina ez nekien nola eta zertarako. Puxtarri haiek agian esango zidaten zerbait nire egoeraz, nire patuaz, eta beldurrak akabatzen, galdetzera ausartu nintzen. Badakit zuekin zerbait egin beharra dudala, baina ez daukat ideiarik ere zer izan daitekeen. Argituko ahal zenidakete egoera triste hau, mesedez?